Mainguru bat izango dugu orain, goizetik esaten ari gara, jardunaldi hauen asmoa gaztei entzutea dela. Goizean zehar entzun ditugu zenbait esperientzia, nolabait helduek ekarriak, baina gazteen entzuketetan oinarritzen direnak, baina orain gazteak izango ditugu hizketan. Amets Aranguren kontseiluko proiektu buruak gidatuko du solasaldia, eta ohartxo bat, parte hartzaileetako batek ez du euskaraz egiten, baina haren hitzartzeak norbaitek euskaraz segitu nahi baditu, egongo da itzulpena Telegram kanal horretan. Bai? Ba, horixe, ba, eskerrik asko eta... Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko siesta ordu hontan hemen egotagatik. Saiatuko gara siestarik ez provokatzen, eta uste dut hortarako gonbidatu aproposak ditugula gaurkoan. Bueno, gaztei hitza emanen zien plaza sortzea zen pixkat jardunaldi hauen helburu, eta bueno, goizean zehar testigantza pila bat jaso ditugu. Momentu hontan, ba, bueno, zuzenean eta hemen presente ditugu bost gazte. Goizean gazte hitzaren inguruan sortatu diren definizioetan ez dakitenak kabitzen diren, baina bueno, utziko diogu parte hartzen berdin. Hori, nahi genuen pixka bat gazteen hitza oholtzara ekarri, baina bueno, kontzienteki hautaketa bat eginda eta bost ertz oso diferentetako bost gazte ditugu hemen. 25 eta 35 urte artekoak denak. Eta pues labur egin dizuet bakoitzaren aurkezpentxo bat. Nik egin dut aurkezpen labur bat pixka eta erlo profesionalari dagokionez edo, eta haiek aipatuko dute laburrean zein den edo zein izan den orain arteko haien euskararekiko harremana eta horrek aldaketarik izan duen ala ez, gaur egun nola bizi duten hori. Hasiko nahi izan dik, Asier Urkiza Sánchez bilbotarra da, 25 urte ditu. Euskal ikasketak egin zituen Gasteizen eta ondoren literatura masterra eta irakaskuntza masterra egin ditu. Aekan euskara irakasle ibili da eta gaur egun bigarren hezkuntzan dabil. Ta horrez gain 2021-etik berrian ere literatur kritikari ari da. Eta Asier, ban bin minututan esplikatzen badiguzu pixkat zure euskararekin duzun harremana eta izan duzun ibilbidea eta? Bai, probatzen, arratsaldeon. Vale. Vale, bueno, ni Asier naiz, bilbotarra, Zorrotza usokoa, ez dakit Bilbo ezagutuko duzuen. Eta, bueno, ba, euskararekiko harremana, holan oso labur esan da, bueno, ba, nire gurasoek ez dakit euskeraz, oza, nire familian ez da euskaraz egiten, baina euskaraldeko jarrera bai, eta oso aldekoa ere. Eta, bueno, Dereduko eskola batean ikasi dut, publikoa, auzoan bertan, bai? Eta, bueno, euskararekiko harremana, ba, gora beratxua, oza, bueno, gutxikitan bai nola baita euskal munduan hasitakoa garela, baina euskara, oza, etxean euskara egin gabe, auzoa bera oso erdalduna da, bueno, Bilbo ere ez da maramila bat gero eta hobeto baldin badago ere, eta, bueno, gura auzoa esango nuke bartaldunetakoa behar bada, Bilbo mailan. Eta, bueno, ba hori, ez dakit, ba, guke TV bateko marrazki bizidunak ikusten genituen, tragoi bola ikusten genuen euskeraz, paiasoak ikusten genituen euskeraz, baina gero, ba, kalean ez genuen euskaraz egiten. Eta eskolan ere, euskaraz egiten ziguten irakasleek, ez dakit guke hainbeste egiten genuen, baina gero, hori. Eta bueno, gero aldatzen joan da, gero Zorrotzako institutuan ikasi nuen, baina batxiergoa bueno, Botika Zaharren egin nuen, Bilboko beste tokio batean, orduan nor ba, inguru euskaldunagoa zegoen, hori hasi nintzen izaten euskararekin ba, eguneroko harreman bat edo, gero, bueno,
ez dakit, ba, euskal ikasketak egin dituen, orduan ja, ba, herrimana asko zere sendoago izan zen urren urteetan, eta, bueno, ba, garai batean oso obsesio moduan bizi nuen euskararen gaia, kondena moduko bat bezala, edo ez dakit, oso aldapan gora egin zitzaidan urte batzuetan, eta oso txarto pasatzen nuen, ze, bueno, karo, norberak nahi izatea eta inguruan ez izatea aukerarik, ba, gogorra da. Baina, bueno, gero, bueno, nire ekosistematxoa egin dut, inguruan, euskararekin, eta, bueno, askoz modula zaiagoan bizi dut, eta, bueno, esan dezaket, euskeraz dela nire ama hizkuntza, baina bai, ba, pentsatzeko eta, bueno, ba, bizitzeko erabiltzen duen hizkuntzetako bat, edo erabili nahiko nukeena, gutxienez. Eta, ba, hori, ez dakit gutxi gehiago, ez dakit oso ondo egin dudan, bai. Bai. Ez edelako interesgarria, demoraz pixkatola justu gabiltzalako. Kristina Osestu daire, azko hienen, bueno, barkatu bide batez, badazpada, harina izerria kaipatzen, hor dago mapa bat, baten batek espalu jakinen ongi kokatzen herriren bat. Azko hienen jaio zen 1984an, baina Iruñan bizi da gaur egun, soziologian graduatua da, eta gero partaidetza eta komunitate garapen masterra ere egin du. Momentu honetan, Nafarroako errealitate sozialaren behatokian dabil lanean, Nafarroako gobernuko eskubide sozialen departamentuan, eta orain kontatuko digu bere euskararekiko harreman hori zein den. Bueno, buenas tardes. Buenas tardes. Mi relación con el euskera la he definido muchas veces como una montaña rusa y también me he definido a mí misma como hija de la zonificación lingüística en Navarra, porque creo que es una definición bastante acertada de lo que significa ser de la Ribera en Navarra, con una ley de zonificación y luego estudiante de Sociología en la Universidad Pública de Navarra, en Iruña en este caso. Yo fui escolarizada por mis padres en los 2000 en modelo A, porque en la Ribera no había otra opción de escolarización, y siempre en mi entorno hubo una tolerancia al euskera, aún no hablando mis padres en euskera y aún no pudiendo acceder a una escolarización euskaldun, pues bueno, siempre hubo una tolerancia en el entorno bastante amplia. Cuando fui a estudiar a Iruña, como sabéis, la universidad pública no tiene mucha oferta académica, la mayoría de la gente se va fuera, la gente que quiere estudiar en euskera, y ahí entré a militar en los movimientos sociales, y ahí mi relación con el euskera cambió absolutamente hasta tener comportamientos de bastante reacción negativa hacia la gente que me estaba hablando en euskera, porque nadie entendía por qué yo no hablaba, siendo navarra, euskera. Esa relación tuvo consecuencias muy negativas en mi posibilidad de euskaldunización, y fue a través de, pues bueno, diferentes entornos que empezaron a socializar de una manera muchísimo más laxa o comprensiva con la situación de la zonificación lingüística en la Ribera, pues cuando volví otra vez a acercarme a los círculos militantes euskaldunes y a entender la importancia que tenía para mucha gente de mi entorno el vivir en euskera, ¿no? En este punto sigo sin estudiar euskera porque he priorizado otras cuestiones en mi vida, como tener una estabilidad laboral, por ejemplo. Pero sí que es verdad que estoy bastante obsesionada en torno a la cohesión territorial en Navarra y si el euskera puede ser un eje vertebrador del territorio o simplemente como se están pues enfocando muchos sectores, solamente divide. Yo no soy de esa clase de líneas, ¿no? Tanto a nivel de cohesión como a nivel de uso y de utilidad. E intento entender por qué en mi zona hay tanta reacción a que gente que tienes al lado hable, se comunique, se pronuncie en euskera o quiera reivindicar pues que tenga servicios en euskera y demás. Entender la reacción es desmontar determinados mitos, estudiarla y pues bueno, intentar
acercarte a esa realidad es realmente hacer trabajo por la política lingüística y la extensión, y ese es el punto y la relación en la que me encuentro ahora mismo con el euskera. Vale, es que ricasco, Cristina. Urrengo gonbidatua Odei Barroso Gomila da. Urruñan jaioa 1988an, baina egun Baionan bizi da. Rapero eta bertsolaria da. Bertsolari gisa, ba, gazte zelarik hasi zen Nola Plazas Plaza bertsotan, eta hainbat txapelketa eta sariketatan parte hartu du. Bizio rap taldea sortu zen 2010an, eta momentu honetan Odei bere bakarkako proiektuarekin dabil, igual bertsolaritza pixkat albo batera edo gehiago utzita, ez? Eta zein da zure euskararekin duzun harremana, edo zein izan da ibilbide hori, eta... Bai, atxaldeon deneri. Bai, nire euskararekiko ibilbidea edo aski berezia da, ni Urruñan handitu hasi naiz, eta gaur egun Baionan bizi, baina ba, familiari buruz galde egiten didatelarik, ez, nolaz ba, Barroso bat Urruñarra ote den, edo Gomila bat Baionan bizi, ba, pixkat aita Extremaduratik jina, garaian deliberatu zuten ba, Lapurdin instalatzea, edo Lapurdin pausatzea, eta ni ikastolan hasi nintzen. Egia da, etxean ere aski egoera berezia ukan dugula beti, aita ez baitzen, aitak ez baitaki euskaraz, eta beraz, ba, mai baten inguruan, lautik batek ez dakielarik euskaraz, ba, maia beste hizkuntzara pasatzen da, ez? Bizkat kontestu hortan handitu naiz ni, baina beti euskararekiko maitasun handia, eta euskararen transmisioa bera ere, ba, ama hizkuntza nire kasuan bai dela amaren edo ama hizkuntza ez aitarena. Eta gero ba ikastolan Lapurdin aski errealitate ba, zaila edo du euskarak, baina ni oroitzen naiz guretzat bazela zerbaiten parte izaitea, ez? Hain kontestu edo ikastolatik aterata azkenean Lapurdin ez da gauza handirik euskaraz. Futbola egiten baduzu, ba, frantsesa ezin behar duzu, herrian nik Urruñan pilotan ari nintzen eskuskan, eta hor ere frantsesa ezin behar izaten ginuen. Eta beraz, eskolaz gaindiko harremana beti izan da, erresistentzia txiki bat bezala. Eta ni oroitzen naiz, garaian bazela nor izateko zerbait euskara gure lur txiki hortan. Uste dut gaur egun gehiago lausotu dela, baina niri euskarak eman dit zerbaiten parte izatearen sentimendua txikitan edo gaztetan, eta gero denborarekin ba, eman dizkit sorkuntzarako bideak, eman dizkit lagunak, eman dit inguru bat, eta gaur gazten artean zaharrena izateko aukera ere eman dit. Bale, eskatuko dizuet pixka laburtzeko zuek minutu batean, lasai, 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 bezkiek gauza asko dago esateko. Bale, Carlos Martínez Etxeberria Murtxanten jaio zen 1987an, baina Iruñan bizi da bera ere momentu hontan, duela 7 urte, bai ez, holako zerbait, bale. Enpresen administrazio eta zuzendaritzako gradu ikasi zuen, eta horren ondotik ekonomia sozial eta solidarioaren masterra, eta momentu hontan Iruñan bertan ari da lanean begirale gisa. Bueno, nire harreman euskararekin nahiko berandu hasi zen, jade behatzen nengoen, eta musika izan zen. Musika, ba, ez dakit, garaian Bendeta eta talde horiek. Gero ere ba, militantzia, Tuterako gazte mugimenduan hasi nintzenean, ba, eta bueno, de behatzen ere egin dituen lagun batzuk ikastolatikan etorri ziren, eta horregatik ba, euskaraz hau izan ziren lehenengo harremanak. Gero jan nintzen Iruñera unibertsitatera, eta han baita ere ba, militantzia bizkat ikasleen ba, asanbladan eta izan zen. Eta 2019an hasi nintzen AEKan ikasten, orain arte. Eta, bueno, ba, orain baina bizitza euskaraz egiten dut. Osea, pisukidekin euskaraz egiten dut. Lanean ere euskaraz ematen dut klaseak batzutan, eta bizitza soziala ba, baita ere. Eta hori,
nik ez nuen izan aukera euskara ikasteko txikitan, baina bueno, beti izan dut tolerantzia gurasoen parte, ba ez zuen esan ezet, ba ez dakit beste hizkuntza, bueno, haientzat nik ustez zen beste hizkuntza bat gero baliagarria izango zela oposaketa bat egiteko edo lana topatzeko, ez? Baliagarria, baina ez diote esan ezet. Baitari. Bale, songi. Eta bukatzeko Laura Relozano, Lorkan jaio zen 1985, baina 2018ko ekainean etorri zen Euskal Herrira, Pasaiara, oker ez banago, gaur egun Oiartzunen bizi bada ere. Ikusentzunezko komunikazioan graduatua da, eta momentu enten ere, momentu enten arte behintzat, komunikazio munduan ibili da lanean. Eta bueno, batzuk ezagutuko duzue Bertikala podcasteko bi hoietako bat delako. Eta orain kontatuko dugu euskararekin, ba, zer. Bai, ape, motzari izango naiz, hori, 2018an iritsi nintzen, eta niretzako Euskal Herria zan existitzen nire imaginarioan, ez nire buruan, ez inun. Asi que leizter egingo, oza, hilabete honetan bost urte, orain dela bost urte iritsi nintzen, udara zen ez egonaekako kurtsorik, asi que hasi nintzen ikasten euskara taberna batean, lan egiten un bitartean zenbakiak, ardoak eta kafea, eta gero hasi nintzen ikasten, eta pues aurreko kurtso arte egon nintzen klasetan, eta hoxe, eta nire harremana euskaraekin beti izan da maitasuna, askatasuna, eta modu bat nire proiektu propioa garatzeko autonomiatik, laguntzari gabe eta nire kabuz, eta pues ez dut irugikatzen bizitza euskarari gabe. Eskerrik asko. Laburtasunagatik ere bai, oso ongi. Bale, lau galdera ditugu, bastante sakonak izan daitezkenak. Momentu batean igual moztuko zaituztet, nahi dudalako pixkat denetan sartu. Eta tarterik egonen balitz bukaeran, ba, zuei ere luzatuko dizuegu tartea galderaren bat egineko bazenute. Esan dako, galderak botako ditut, bati esan diota hasteko, baina gero zuen arteko solasaldiak eta baldin badaude, primeran, ez da bakoitzak bera erantzun eta listo. Bale, lehenengo galdera litzateke, jakinda bakoitza pixkatze realitate diferentetatik datorren, zer litzateken bakoitzaren hiri edo herrian euskara normalizatzea. Normalizazio hori zer litzateken, eta bueno, ze pausu dauden normalizazio horretara bidean. Eta bai, Kristina, ebaldi mauzu hasi? Vale, pues para mí principalmente normalizar en mi pueblo sería que la gente no se sintiese agravada por escuchar a alguien hablar en euskera. O sea, desde que cae la ley de la zonificación en Navarra se puede estudiar en la escuela en modelo D, pero es evidentemente muy minoritario y el resto, o sea, el entorno social evidentemente no puede ser todavía euskaldun, y eso significa que no hay ni siquiera ocio, ni siquiera cosas para los chiquis en euskera. Y en el momento en el que se dé eso, probablemente haya un miedo detrás, racional y irracional, un miedo construido por una política lingüística X que impide que exista esa normalización. Entonces, normalizar para mí no sería que atendieran en euskera a alguien, sino que la gente que no quiere saber nada de la euskera no se sintiese agraviada porque otra persona de al lado habla euskera. Y esa es la realidad de la Ribera. ¿Cuáles son los pasos? Bueno, evidentemente hay que empezar por normalizar en la escuela. Me repito muchísimo en estos foros, pero yo creo que la Ribera tiene un potencial y es la escuela pública, porque son pueblos de 4.000, 5.000 habitantes como mucho, excepto Tudela y Tafalla, por lo tanto, solo hay opción a estudiar en la escuela pública, y la escuela pública tiene que ser el eje vertebrador de esa normalización lingüística, ¿no? Y ese es el primer paso, sin duda. Vale, osongi, norbaitek nahi baldin behar antzun bere realidadetik, o... Bai, nik maiz ikuste ditut antzekotasun handiak Laburdiko edo Ipar Euskal Herriko hiru lurraldeen eta Nafarroaren artean, ez?
Egia da, ezakit hitza ongi ulertu dudan, baina ez, trabatua sentitzen dela jendea edo euskara hitzen duelarik inguruan. Neri gertatzen zait eta uste dute normalizatze edo zantzu bat edo pista bat litaikela bederen okindegira joan eta egunon erratea bera ez eraso bat izatea inorentzako, ez? Batzutan badirudi egunon errateagatik norbait eraso duzula eta ez. Ni ez banaiz eraso, nik ez nuke erasotua sentitu beharko agian ez didatelako euskaraz erantzuten, baina nik lehen hitza euskaraz egiteak ere ez luke eraso izan beharko. Piskat ala sentitzen dudalako ainitzetan, ba ukindegi batean edo noan lekura noala denda batera euskaraz lehen hitza egiten duzularik sartzean. Gero hortik goiti erabat ados, ba eskolak Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasteko normalizatze bide bat beharko luke ba publikoa izaitea, ere hezkuntzak edo bederen euskaraz ikasteko aukera publikoa izatea. Geroz eta gehiago eskola publiko elebidunak badira, baina uste dut denborarekin frogatu dugula Ipar Euskal Herrian adibidez ikastola maiz ez dela aski nehor euskalduntzeko eta elebiduna edo eskola elebiduna gutxi. Orduan uste dut hala ere lehen urratsa litaikela denen eskura eman alizatea euskaraz ikasi alizatea bera eta gero ba pixka bat karrikan edo ez izatea zerbait arrotz oraindik karrikan euskaraz mintzatzea. Erran nahi dut, paristar bat, ezin naiz Baionan paristar bat baino arrotzagoa izan, ez? Pixka bat. Bai, bueno, ni erraldetea igual Kristinarekin nahiko antzekoa da, baina ni bai ikusten dut Herriberan dagola arazo lehenengoa, normalizatzeko euskara, da retxazo hori, ez? Zuk euskara hitz egiten duzunean, pertsona batzuk retzazo bat eta bai nola eraso bat jasotzen dute, ez dakit. Piskat bai, zuekin noa doz. Eta normalizatzeko nik uste dut paso hori egin behar da. Niretzat bai da eskola publikoan eta nik uste dut lan gutxi egiten dela Herriberan eta Nafarroko hegoaldean euskara publikoetan bultzatzeko. Bai euskara bideak egiten du kanpainak eta hori, baina nik uste dut ere eragil sozialak eta lan gehiago egin behar da. Osea, adibidez Herrian Murtxanten, bai jende batzuk euskara ikasten du ge ereduan da, osea, dana erderaz, baina euskaraz asignatura. A eredua, vale. Baina nik uste dut falta da kontzientzia hori eta lehenengo pasua da eragile sozialak nik uste dut kanpaina hori egin. Eta ere normalizatzeko lehen aipatu Bazkarian orain nire gurasoak oso normalizatuta daukate euskaraz. Ni txikian nintzenean, bai igual bai, baina askoz gutxiago. Zergatik, gu euskaraz ikasten ari egalako, nire arribare. Pertsona bat, ezakit bere lehen guzu ikasten badu euskaraz, ez? Bera normalizatuko du nik ustet, euskaraz pizkat. Igual ez da izan behar horrela, baina horrelakoa da. Eta hori, gero eta ume gehiago ikasten badute euskaraz, edo jakiten badute, edo ezagutzen dute euskaraz, ba, jendea retxazo gutxiago sentituko luke. Eta nik uste dut hori igual pizkat. Super, motza izan naiz. Vale. Nire realitatetik agian oarsoaldeatik edo oarsoaldea nahiko desentea gate euskaldunak, baina baitare daude zonak agian ezain beste, bueno, ez dakit nola esan. Pasaian txotik nator eta uste dut hor dagoela realitate bat dela jende pila saiatu dena euskara ikasten edo dena delakoa eta agian ez du burutu, argatik, berdin du, baina bai ulertzen dute, ez? Eta elkarrizketak mantentzeko bai egin dezakete eta bueno, euskaraldiatik sortu ziren bi figura, ez? Hau bizi eta Belarri Prest eta uste dut Belarri Prest figura ez degula balorean jartzen eta uste dut normalizatu behar ditugula elkarrizketa horiek egoteko pertsona bat erderaz hitz egiten eta bestea euskaraz eta ez izatea arrotza. Ze bi interlokutorek elkar ulertzen baldin badute ez dut ikusten nun dagoen arazoa, ez? Hau Katalunian oso normala da eta hemen inkluso errespetu falta bat da. Eta uste dut
guk geu euskaldunok garenok ezin dugu aldatu gure hizkuntza, bestea ez dulako hitze eingo ulertzen dunean. Eta gero, eta bukatzeko, zeni naiz nahiko zorrotza orokorrean eta etorri naiz pixkat zorrotza izateko, euskaldun berri bezala esan behar detena da, batzutan zorrotzegi garela jendearekin hitz egiten dunean euskaraz, eta batzuetan nahi dugu jendea hitz egitea euskara perfekto bat, baina ez edonor. Ze orain Oiartzunen bizi naiz eta denok dakigu Oiartzunen aditzak aldatzen dituztela nahi duten moduan, eta inork ez du ezer esaten dugunean hitz egin nau. Ez, baina belarri, osea, euskaldun berri batek esaten dunean ja, atera behar dugu gure arrotasun guztia esateko gaizki esaten ari dela. Eta usteet oso zorrotza garela, ze bakarri existitzen da, euskara bakarra dela, pues batua edo dena delakoa, baina euskara bakarra, eta hori ez da errealitate bat. Asier, bai, bi minutu, eh? Vale, bai, azkar. Bueno, ni ados nago esan diren gauza gehienekin, ustakit oso interesgarriak. Odeik esan duena, bueno, nik ere hori azpimarratuko nuke Bilbo batean, ba, esaterako arrotze sentitzea, hau da, zeure herrian, ez dakit non baitera sartu euskaraz egin, eta estralurdar baten moduan esentitzearekin, ba, hori lortzea ja asko litzateke, bai? Eta gero, ez dakit, bueno, eta hildorretatik ere, ba, elkarrizka telebidunena, ez, bai, normalizatzea horiek, eta Laurak esan duena, ba, ados nago horrekin. Eta gero, zeozer berria gehitzarren, esango nuke, ba, Bilbo batean adibidez, normalizazioa litzateke, edo Bilboko osoetan, ba, euskaldunok elkar bilatzen ibili barriz izatea etengabe. Hau da, euskaraz egiteko, joan barriz izatea, delako toki batera, zergatik badakit, hor euskaraz egiten dutela, edo ez dakit, edo toki jakin batzuetan, eta giro jakin batzuetan ibili barriz izatea euskaraz egiteko, ez dakit, gero horiek igual zoragarriak dira eta asko gustatzen zaizkigu, baina ez dakit, ba, Billboardiguneko edo zein tendatara sartu eta, bueno, ba, komunikatzeko gai izatea edo besteak erantzutea edo hori, edo estrela lurtar baten moduan esenditzea horrekin nahikoan ikuste. Bale, ba, pasako gara bigarren galderara, gaizki goaz denboraz, baina, bueno, ba, genekin pasako zela. Hartuko dut pixka, Laura, zuk bota duzun, azken hitzertzen eta bota duzun euskara ez da bat eta bakarra hori, eta hortik planteatuko dut bigarren galdera. Euskal komunitatea ari garenean, gu batez ari garenean, jakineko nuke zuen ustez 2023 hontan nork osatzen duen gu hori, eta nork osatu beharko lukeen gu hori. Piskat, bide hortatik. Eta, bueno, goizean askotan atera da periferiak hitza, ez gara sartuko horren definizioan, baina, bueno, hortik hitz egiteko gonbitea ere bai, eta odei zu hasten baldin bazara. Bai, komunitatea randuzu, euskal iztun, euskal komunitatea, bai, nik uste geruza daudela eta zabal hartzen alko ginukela, ez? Azkenean iztunen komunitatea, ba, bada euskaraz ari giren ona, ez? Ezakit belarri prest, hartu eta jasotzeko eta emateko gai izatea agian, baina bada ere komunitate hori elikatzen duen jende hainitz eta komunitate horrek martxan segidezan agian hain barnekoak ere ez diren kideak, partaideak, personak badaude, horregatik nik batzutan iztunena ez, baina euskal komunitatearen definizioa nik zabal hartuko nuke. Badelako, ba, aurra euskaraz sekulan jaso ezarren etxean, aurra ikastolan lehen aldiz bere familiaren hainbat belaunalditan ikastolan emanen duen gurasoarena. Orduan bere aurra pasako da komunitate horren, baina gurasoa ere bada, ez da. Horregatik, nik ikastolen adibidea Lapurdin hainitzetan ekartzen dut, badela aurra, irakaslea eta ikastolan dauden partaide guzti horiek, baina bada, ba, ikastola egin dadin baliabideak eman dituzten inguruko jende langilean dana,
bada bai ikastolan lehen aldiz bere familiaren ohiturak hautsiz aurra ikastolara eramaiten duena. Eta beraz, fite-fite eta bukatzeko, nik zabal hartuko nuke komunitatearen, behintzat euskal komunitatearen terminoa. Bertako sentitzen direnei atea zabalik utziko nieke, eta hori, hori da besterik ez. Hori. Ni guztiz ados nago zurekin, osea, euskararekin bai euskaldunak, bai harremanak daukatenak, sustatzen duenak, sentitzen duenak, hori nik beri, ba, herriberan tuterako ikastolan, ba, berdin, gurasoak batzutan ez dakit euskaraz, baina dira komunitatearen parte, ez? Egiten dute esfortzu bat, beri semeak, semea labak eskolara, ikastolara ja eramateko, horiek ere dira parte, eta horrein, bai, eske guztizatuz. Egiteagatiko la zertzela da txiki bat galderari ere, A ber, nola esaten dudan. Gu hortan edonor sartzen da, nahi duen, osea, atea zabalik utzita egonda, edonori uzten zaio sartzen, edo badan hor baitor, ari dena, ez dakit ari den ulertzen galdera. Bai, nik uste dut gu hortan mundu guztia ez dela kabitzen, eta ezagizen bat aldiz esango dute noarzo aldeakoa naizela. Ze bertan ikuste dut errealitate bat dagona behintzat EAen gertatu dena dala Espainiatik etorritako familia pila daudela oraindik eta adibidez hitz egiten dugunean euskal komunitate horren inguruan ostia ni egon naiz lekutan nun agian ez zeuden euskaldunik baina euskararen alde egiten zuten borroka bat zergatik haiek ez dira gure komunitatea ze bere seme alabak eraman dituzte euskara ikasteko, diru pila jarri dute euskara sustatzeko, ordun ez hitz egitea da ez izatea euskalduna, ni hor zalantza badakat. Eta gero, gu horretan, aniztasuna faltatzen dela nire ustez, perfilen aniztasuna, bai euskararekiko maila, bai eske perfil guztia faltatzen zait, oraintxe bertan, inkluso esango nuke, perfil militante pila faltatzen direla euskaraz hitz egiten eta agian da euskaraz delako erreferentzia, erreferentzia bat edo leku bat militatzeko hortatik ere bai. Ordun ni batzuetan pentsatzen dut, lehen bazkarian esan dut. Nik pentsatzen baldin badet irudikatu behar badet euskara, irudi batean irudikatzen dut traje batekin eta ezin naiz hortik atera, ez? Kostatzen zait irudikatzea euskara anitz hori dela nik amesten duten euskara eta Euskal Herria, noski. Para mí uno de los grandes problemas es esa pregunta. O sea, en mi contexto, el tener que definir continuamente quién está dentro de la comunidad de Euskaldun es una piedra en el camino a la normalización lingüística por el euskera. Entonces, yo he intentado obviar muchísimas veces, hemos estado en grupos de discusión últimamente, en los últimos años, hablando con gente muy diversa a nosotras, ¿no? He intentado obviar el tema, pero es que soy navarra, o sea, me refiero... El tema de la identidad es el pan nuestro de cada día y encima es un escollo en el terreno, porque incluso mi padre que me apunta a euskera y mi madre que me apunta a euskera a veces no se sienten euskaldunes y por el hecho de que no hablan euskera ni han hecho nada más allá que poner a sus hijas, apuntar a sus hijas al modelo A, ¿no? Entonces... Puede que sí que sea una estrategia bastante válida en otras zonas, pero en la Ribera no. O sea, en la Ribera eso no funciona ni va a funcionar. En los próximos 35 años, y date con un canto en los dientes. Entonces, pues mira, muy bien, pero yo cuando intento montar, otra vez es que es el mismo argumento que digo siempre, o sea, el mismo ejemplo, pero cuando intentamos montar la Corrica en Peralta y que haya comunidad de padres apoyando, pues es que no puedo decir, mira, es que según los parámetros de lo que es ser euskaldun, tú no puedes estar aquí, ¿no? Y luego... O sea, es que nos ponemos piedras. La propia definición para mí es ponerme piedras y a mí no me ayuda en absoluto la normalización lingüística.
Claro, es que nik uste, gutasunaren arazoetako badela, arazo edo ez dakit, identitatearen inguruan eraikitza gutasunak arrisku pila bat dakartzala. Hau da, beti egongo da horretan sartzen ezten jendea, beti egongo da, oso paradogikoa gainera identitatea, badaude eraberean, egongo dira euskaldunak, igual atxikimendu emozional handirik ez daukatenak euskararekiko, eta gero badaude erdaldunak sekulako atxikimendu emozionala daukatenak euskararekiko. Ez dakit azaltzen nahi zen. Naiz eta euskaraz ez hitz egin, beti euskera, ez dakit ze bestea, hango manifara, beste kontzentrara zan nahi dut. Eta gero hongo dira euskaldunak, besterik gabe euskaraz bizi direnak eta kito. Orduan hain paradogikoa da hori, behar bada igual, hori identitatearen inguruan ardaztu ordez, eskubiden inguruan, edo benga, guazen ez behitu, euskaraz egitea, badago jendeko puru bat, zeinak euskaraz egin nahi duen, eta bueno, bere eskubideak errespetatuak izan behar dira. Igual, hortik gehiago atera genezake, beti identitate, eta identitatea, eta beti egongo da, eta beti dago, eta plurala da, plurala da izatez, bakoitzak, bauka berea, ez dakit. Ez egiten bateria bukatu zehola edo egin egiten hau. Ah, bai. Hori da bateria? Segundu bat. Bale, pues segituko dut ontatik. Borroka guztiek ikasten dute beti beste batzuen gandik, eta horretan aritu da eta ari da gaur egun ere euskararen aldeko borroka. Zentzurtan galdetu nahi zuen, ea ze beste militantzia eremuk edo bizipenek, ala izan baldin bada, hurbildu zaituzten euskarara eta nolakoa izan den bide hori. Eta Laura, zu hasten bazara? Osongi, eskerrik asko. Saiatuko naiz ez luzatzen, ze jarraitut hemen bost paragrafo, baina ez da beharrezkoa dira. Hasiko naiz pixkat testu inguru bat nire buru, ez dakit. Puntua da, niretzako militantzia beti izan dela superimportante, izan da dar bat, eta ni jaio nintzen militante izateko, pixkat. Eta Euskal Herriera etorri nintzenean, banekin ja, nire militantzia gelditu behar nula momentu batez, euskara ikasteko, ze nik ez nuen ulertzen nire militantzia hemen Euskal Herrian, Euskal Herriaren alde eta herri honen alde euskara gabe. Orduan, egon nintzen bi urte militantu gabe eta oso horre izan zen, egia zen. Dena den asambleetara eta hortara juten nintzen eta hemendik eskerrak txuxurlariei eta peina guzti hori pazientzia izateagatik nerekin. Eta galdetzen duzunean, militantzia euskara zer nolako harremana gora eta bera, nik oraintxe bertan ezin dut irudikatu nire bizitza militatu gabe Euskal Herriaren alde, eta horregatik euskaraekin lotuta dago, baina alderantziz ere bai, ez? Euskarak eraman dago, baitare ulertzeko zer den Euskal Herria, zer den herri hau, eta guzti hau. Baina, sartzen baldin banaiz baitaren nire borroka feministan, nik oraintxe bertan egiten duten feminismoa Euskal Herri barruan da. Beraz, niretzako dena dago lotuta, eta batak bestea edatu du, nola baita esateko. Bai ulertzeko Euskal Herria ongi etorri zaitu euskara ikastea, baina bai militatzea lagundu nau ulertzeko zein den errealitatea euskaraekiko, euskara, Euskal Herria, historia, pinpan, gauza horiek. Ordu netzako dena lotuta dago, eta berriro feminismoa oraintxe bertan nire parametroak daude Euskal Herrian jarritak. Eta gero, baitare aipatu nahi dut hola superazkar, bizipenetik zer izan diren nire bizipenek egoteko hemen euskararen alde egiten diskurtso bat deitu behar badezakegu. Eta eske lehen esan duten moduan euskarak eman dit autonomia eta askatasuna nire proiektu propioak garatzeko, baina batzutan hain gogorra den
euskaraz egitea gauzak ez baldin makazu dirua, san nahiet. Zuk aipatu ezo, hasi que horregatik horti jugu naiz, podcast bat egiten dut, vertikala itzen dana, arroba vertikala, nahi behar zuen jarritu. Eta hain gogorra den proiektu bat zinek eta odol guztia eta zal guztia usten duzu proiektu hori aurrera amateko. Ez dakazunean diru laguntzak edo ez dakazunean ez dakit babes bat horratzean, batzuetan nik esaten dut, baina jendeak nola egingo ditu gauzak euskaraz? Ez baldin badago inungo baldin, osea, inungo plaza egiteko olako gauzak, ez? Eta galdetzen diogunean gure buruari zergatik ez ditugu gauzak euskaraz egiten, eske ez dira plaza errazak, eske ez daude plaza gauzak egiteko. Ta militantzia batzuetan ez baiz ulertzen Euskal Herria markoa, oso zaila da ere bai konektatzea euskaraekin. Kanpotik edo ez baldin bazen euskalduna. Orduan, pues ez dakit hemendik pues hori, dirua banatu behar dela pixka gehiago. Hola. Doai. Bai, niretzat igual militantziarekin jarraituko dut, eta bai oztopo bat izan zen. Esan dugu, Herriberako Gazte Mugimendua sortu zenean, nik esan nuke erdia baino gehiago euskaldunak ziren, baina bilerak gaztelenaz ziren, zergatik guk euskaraz ez jaki ez genekilako. Eta gero unibertsitatean gauza berdina, baina bai ni nintzen pertsona bakarra, edo beste pertsona bat, eta bai bilerak euskaraz ziren, eta itzultzaile moduan egiten zuten batzuk, eta bai niretatzen ni nintzen oztopo bat bilerak euskaraz egiteko. Eta militatzeko da pixkat zaila, porque zitzen zara oztopo bat bezala, baina militatu nahi duzu, azkenean nik hori euskaraz ikastea erabaki nuen, baina bai ez dakit nora galdu naiz. Baina bai, esan duzuna bezala, militantziarekin lotura dago eta zaila da batzutan. Eta gero esan nahi nuen, bai, nik orain gero bizipenak, nik orain begilale moduan egiten dut lan Iruñan, eta nik ikusten dituan gauzak, roio jendea institutoetan eta daki euskaraz, baina ez dute praktikatzen, ez dute mintzatzen, hori da niretzat mo impulsoa, ez, euskararen alde borrokatzeko. Egiten zait rabia. Ni bost urte daramatzat aekan, euskara ikasten arratsaldero, bi ordu eta piko, egunero, eta jendea daki eta ez du erabiltzen. Ezin dut ulertu, niretzat. Zaila du ulertzea eta hori igual da bai bultzatzen dena. Bai, militantziari lotuz, gu adibidez nik beti lotu dut euskara militantziarekin. Modu batean edo bestean, ez dakit hori transmititu zaigulako, kontestu hortan sortu ginelako, dakidan adatik itadik ikusi dugula, bai ikastolak irekitzeko gurasoek taloak saltzen zituztela, gure herrian etzela ikastolarik eta hainbeste talo saldu zirelako, eta harri, koskor eta lako proiektu bitxiak egin zirelako, ba bildu zela aski zaku Urruñan ikastola bat egiteko. Eta maiz lotzen dut euskararen inguruko hitz hauek lotzen ditut ikastolari, ez bortxaz ikastolekin alako lotura bat nahi dudalako, baizik eta gure lurraldean euskaraz ikasteko berriz diot eta euskaraz egiteko handitzeko behintzat euskaraz aukera bakarra delako. Horregatik ikusten ditudalarik eztabaidak ikastolak eta publikoaren artean, egia da gure realitatera ekarrita eztabaida hori ezin dela mugitu batetik bestera. Hori zehazteko justu. Beraz, betidanik bai biziki lotuak izan dira militantzia eta euskara, baina ados naiz ere eta biziki ados dirua partekatu behar dela. Gaur egun gauzak anitz aldatu dira eta ikusten ditut nik lagun frantses pila bat ditut eta batzuk zeinek aurrak ikastolan eman dituzten eta hirugarren txanda egin dutelarik erraten diete orain herri urratsera joan behar direla goiza pasatzera eta gehiegi iruditzen zaie. Ez errate dute, ezin da, pasatzen dugu urte guztia txandak egiten, bileretara joaten eta
Eta nunbait, handitze horrek eta idekitze horrek kendu digu militantziatik edo galarazi digu alde militantea. Eta uste dut, sosa behar dela militantziari laguntzeko, eta ezin baita uste dut gaur egun gutxio 2023an edo oso zaila dela zabalean eta jende guztia partaide bilakatuz bakarrik militantziatik gauzak lortzen. Militantzia behar da, sosarekin bakarrik ez delako ezer egiten ere. Baina bien arteko oreka bat edo, gure garaian zen militantzia, euskararen alde, dena zen euskararen alde, gaur egun militantzia desagertzen ari da, eta euskara lotzen da, jasotako diru laguntzekin, eman daitekenarekin. Uste dut bien artean oreka bat beharko genukela. Vale, minutu bat. Lo intento, sí. Pero... Vale. Es que son muchas cosas, pero bueno, yo la primera vez que me sentí mal por no hablar euskera fue en el espacio militante. Porque nadie me explicó la importancia que tenía para esas personas hablar en euskera. Y creo que uno de los principales problemas que tiene la Ribera es que nadie ha bajado a decir no os han dado la oportunidad de estudiar euskera. Entonces, que alguien baje y se lo diga a la gente, en vez de expulsar de espacios de militancia política a la gente que no ha tenido acceso a la euskera. Para mí es fundamental eso. Y otra vez me reitero, con entender la reacción y lo reaccionario y lo euskarófobo es trabajar por la política lingüística. Y eso es bajar al barro, y eso no todo el mundo lo quiere hacer. Porque vivir y convivir con la reacción es una mierda. O sea, y perdón, me enfado, pero es que es una mierda. O sea, bajar e intentar estar en un movimiento a favor del euskera sin ser euskaldun porque no tienes tiempo, porque militas en 80 cosas, más vas a la uni, más curras, más no sé qué, y no tienes tiempo de estar, meter 7 horas a la semana, 8 horas a la semana en AECA, pues es que es lo que hay. Entonces, encontrarte con eso es una mierda y a veces esos espacios te expulsan. A mí nunca me han expulsado, porque a mí quien me conoce sabe que tengo más mala leche que otra cosa. Pero sí que es verdad que la gente que a mí me hacía sentirme mal, luego hubo otra gente que me hizo sentir muy bien. Entonces, y eso es la nueva forma de militancia política que instauró el movimiento feminista aquí en toda Euskal Herria. O sea, sin el trabajo político de las huelgas feministas, de las mujeres, construyendo espacios entre mujeres muy distintas, ni el euskera ni cualquier otra lucha política hubiese sido la mitad efectiva que es ahora. Vale, entonces, militancia y euskera sí, evidentemente, entender la reacción y bajar al barro también, y ver cuáles son las problemáticas de cada territorio. Nik ez nago hain adoz zurekin, manik hori, ni bai nire burua oztopo bat bezala ikusi nuen, baina beste jendea, erteraz esango dut. No me hacían sentir un estopo, nire lehenengo harremana izan zen barinainen topaketa batzuetan, ni nintzen erdaldun bakarra, ni neukan itzultzaile bat denbora osoan ere ondoan, Tafallako gazte bat, pobrea. Izan ziren ibegun, rollo, bai. Beraz ekien, nire nintzen jakin gabe, bueno. Eta nik ez naiz inoiz horrela sentitu, hori egia da. Bai, ni nere burua, baina besteak ez, beti ikusi dut, gainera orain euskaraz jakiten duenean, jendea beti arreta jartzen du, ez, ostia, Herriberako azara euskaraz dakitzen zu, eta beti animatzen zaizu, ez dakit, beti ikusten dut, komo laguntza. Igual bai, gero, Nafarroaren iparraldean jendeldua bai, igual, itzaiten bauzu batua, eta ze dute, nahiago dut erderaz. Ez ditzu ulertuko, baina orokorrean bai ni babesa sentitzen dut eta militantzia esparruan ez dut inoiz hori bai bizi. Bale, listo? Nahi duzu minutu bat? Bai? Seguro? Vale. Ez, seguro ea demorari dagoen, bai. Ez daukat askori gaitzeko, baina bakarrik esatea, oza, euskara militantzian bai, noski, ba, nik ere oso lotuta ikusten ditut, baina militantziatik harago ere bai, osea, zan nahi dut, osea, askotan uste dut herri honetan, ez dakit,
toki jakin batzuetan, edo ez dakit Bilbo aldea zari nahi, zapurtxo bat, edo igual hain euskaldunak ez diren tokietan, oso bilera hizkuntza izan da euskera, hau da, bileran bai, baina bilera eta gero ez, edo oso momentu jakin batzuek lotutako hizkuntza, eta bueno, ba, ez dakit, ba, euskera bai, baina militantziatik aragore bai. Ez dakit. Oso ongi minutua. Bale, eta pasako gara azken galderara. Bueno, goizean ere aipatu da kontu hau, baina datuek erakusten dute euskararen jakintzak edo ezagutzak gora egiten baldin badu ere, erabileraren ehunekoa ez dela proportzionalki igotzen. Eta horren bueltan galdetu nahi nizuen, ea euskaldunak diren euskarara hurbiltzen ez direnak edo euskara den euskaldunengana hurbiltzen ez dena. Eta hasier konpensatzeko lengo minutua. Vale. Itz joko bat ematen du, euskaldunak. nik uste dut aldebiko prozesu bat dela, osea, ez dela hizkuntza hiztunengana hurbiltzen eta hiztunak ere, osea, ez dakit, batak bestea dakar, osea. Nahi puntualizatu. Bai. Euskara esaten dudanean, evidentemente ez da euskara, bai. Eta horren bueltan artikulatu daitekeen. Bai. Hori, eta bai, ezagutza gora, erabilerak bere horretan jarraitzen du, eta bar, oin dela ez dakizen bat hilabete, aterazen, nik Iñaki Urrebasoren ekarpena, ez dakit, batzuek seguro ezagutzen duzuela, nik ez dut bere tesia irakurri, baina bai irakurri nion Ebies Argian egin zioten elkarrizketa, interesgarria, eta berak esaten zuen, bere, ondoriotako bat edo zen, egin zuen ikerketa bat, tesi bat, eta bar, eta ondoriotako bat zen, gezurtatzen zuen apur bat mito hori, bai. Osea, euskara gero eta jende gehiago daki, baina ez da egiten. Ba, gezurtatzen zuen, buelta baten zion, eta esaten zuen, dakitenek, badao jendea badakiena, eta ez duen egiten, zergatik ez du egiten. Bai, ba, kontua da, bere gaitasunaren barruan, jendeak bere gaitasunaren gainetik egiten duela euskeraz. Bai, berakor figura batzuk, euskaraz eroso moldatzen dena, euskaraz eroso moldatzen ez dena. Euskaldun eta ardaldun figuren ordez, ez? Eta realitatea da, badagoela jendea, gazteleraz asko sobeto ginarren, gazteleraz deseroso egitea nahiago duena, gazteleraz, euskaraz ez egitea baino, ez dakit saltzen nahi zen. Prest dagoena, deserosotasun horretan sartzeko. Eta hori, ardalgunetan oso ondo dakigu. Claro, orduan, berak aipatzen nuen beste die bazen, hori, kantitatean jarri dela fokua urtetan zehar, hau da, euskaldunak fabrikatu, sortu euskaldunak, eta igual, euskaldun hoien erosotasuna hobetzean jarri beharko lukeela, jarri beharko litzatekeela, edo jarri beharko genukeela guztiok fokua. Bai, hau da, euskaldunak diren hoiek, erosoago moldatu daitezen euskeraz, eta ondorioz, horrek eramango ditu segurazki, euskaraz gehiago egitera, horrek eta beste inbat gauzek, egiteko tokiak egotea, euskara kalean presente egotea, referenteak, gauza guzti horiek. Baina hori, esain beste igual, euskaldunak sortu, venga, euskara bestea, baizik eta dakiten hoien gaitasun handitu, bakit oso gauza lausoa dela hori, baina erosotasun handitu eta erosoago egon daitezen, eta hori, ez dakit, horrek eramango ditu euskerara, igual. Ze hori, badao jendea, euskaraz egin nahi duena, sekulako atxikimendua daukan hizkuntzarekiko, oso ados dagoena euskaraz egitearekin, baina ez du egiten. Ez du egiten. Eta hori da, moldatzen delako beto gazteleraz, eta azkenean korronteak eramaten zaitu horra. Ez dakit, ze oso gogorra da beti dezer osotasun horretan bizitzea, ez dakit ze, eta... Ez dakit, aberse esaten duten bestek. Hemen astuna berriro. zuk aipatu ez du gauza bat dela erreferenteak. Ta uste erreferentea faltatzen zaizkigula. Eta gaztea naizenez eta milenial naizenez, nik hitz egingo dut pixka eta gian sare soziala eta interneten inguruan, ez? Batzutan, zaila da,
jendeak erabiltzea zerbait ez badu ikusten bere buruan hor barruan, ez? Esan nahi dut. Nik ez badet ikusten euskaraz hitz egin dezakedala edozeinen inguruan, osea edozein gauzaren inguruan, edozein moldetan eta edozein kodegoan, nolabait esateko, ez dut egingo. Eta jarriko dut adibide oso lasai bat eta incluso tontua, baina adibidez, nik inoiz ez nion nire buruari planteatu txiokatzea euskaraz Twitterren euskara ikusi arte. Zenetzako Twitter zan erderaz egiteko, eta gero zan nun, joder, presi, euskalduna naiz, zergatik egin behar dut erderaz. Osa, hor dago leku bat egiteko, ez? Baina ikusi arte, ez dugu ikusten gure buruan hor barruan, eta hori gertatzen da podcastekin, hori gertatzen da Instagrameko historiekin, eta hor sartzen da dena. Eta nik uste dut erreferentea faltatzen zaizkigula, hori guztia gauzatzeko eta jendea eroso sentitzeko hizkuntzan. Eta batzutan, hitz egiten ditugu kodigo batzutan, edo kodigo batzuekin, haien mundu guztiak ez ditu ulertzen, baina ez... ez dakalako gaitasuna ulertzeko hizkuntza baizik eta agian kodigoak ulertzeko, ez? Gehiago hortik, hau da komunikazioko mobida bat nik ez dakidana azaltzen. Bueno, eta gero beste kontutxo bat eta azkar benetan militantzia ezakize, bueno, Twitterren aritzea euskaraz militantzia da. Kalean aritzea euskaraz militantzia da. Podcastak euskaraz egitea militantzia da. Osa, azkenean militantzia hortik dator ere bai, bere garaian liburuak euskaraz egitea zan militantzia, eta gaur egun gauza horiek aldatu dira eta jarraitu behar dugu egiten, ze behar ditugu eduki gehiago euskaraz, gehiagorekin eta guzti hori. Hori da nire aldarrikapena. Ez, bai, militantzia da eta bai ados nago. Osa, gaur egun zoritxarrez, ba, militantzia da, baina, klaro, eske oso nekagarria da beti militante izatea ere. Hau da, pues, jendeak nahi du kalean hitz egin besteri gabe, ez egotea eten gabe, nik nahi dut jendea, naiz nik asunetan. Osa, nik nahiko nuke, ba, kalean egon besteri gabe, eta euskaraz hitz egin, eta hanko dendara joan, eta besteko lagunarekin topatu, eta euskaraz egin besteri gabe, eta ja, gero, militatuko dut, ba, militatzen duan tokietan, edo toki jakin batzuetan, edo besten, baino ez egon eten gabe, ez dakit, ginkana hori militantzia eten gabe batean, ez dakit, osa, eske oso barnera duta dukagu hori euskaldunok ere bai, eta jo, da, sama bat, pues izugarria. Batez ere hori ba euskara, erdalgunetan edo hainbeste euskara hitz egiten esten tokietan, ze oso herri mega euskaldun batean bizi denak, ba igual ez ditu izango lako burua usteak, baina guk bai, osea, radi. Nik uste dut bai, hori, nik eske begiralenetan nagola, eskolatik kanpo jarduera iaia guztiak gazteleraz dira. Sare sozialak gazteleraz dira. Zenbat podcast euskaraz ezagutzen dugu eta zenbat podcast euskaraz. Ikusentzunzkoa liburuak nik abiez berriak gazteleraz irakurtzen dut. Zergatik ez dakit. Baina ez dut irakurtzen berria, irakurtzen dut naiz eta erderaz. Ez dakit zergatik. Eta nik uste dut hori dela arazoa, baina hori dela arazoa Iruñan, hemen, baina Herriberan ez da hori arazoa. Herriberan alrebez da. Euskara gutxi dagoenez, euskara ez da hurbiltzen jendeari, ez? Eta lehen aipatu dut, niretzat falta dira kanpainak euskara normalizatzeko, aurrak eskoletan euskaraz ikasteko, eta bai hemen falta dira, ba, aisaldian euskarazko kontenidoa, baina Nafarroan Herribeeran eta hori alrebez da. Esa falta da kanpainak euskaraz normalizatzeko. Eta adibidez orain Errigora eta Agerraldia egiten dutenak, ez? Zinema, ludoteka hori guztia euskaraz jartzea, hori bai da normalizatzea. Bai? Osea, guretzat. Hemen osoikoa da ludoteka bat euskaraz izatea. Baina asko jenen edo andosilan, ez. Eta horregatik, ba, hori. Bai? Listo. Kendu dut egiten zelako kriston mina hemen ja, eh? Hain geru. Ez dakit zerbait geratu zaizuen esateko edo irekitzen aldugun momentiko bat jendeak galderarik egineko balu. Bago, zerbait, nire zuena esan ez duzuena
Esan, nire duzuna azpimarratu edo berriz. Kristina? Bai? Un minutico, eh? Sí, sí, de verdad. Que, o sea, yo muchas veces, bueno, con todo el debate que hemos tenido, yo creo que la realidad es tan distinta que a veces es imposible poner una estrategia común y eso nos impide el avance. O sea, yo, la reflexión con la que me gustaría cerrar es el hecho de que aquí reflexiona sobre el uso del euskera la comunidad euskaldún. Y a la gente que no es euskaldun y que le importa poco el euskera, no está reflexionando acerca del tema. Entonces, la comunidad euskaldun, que tenga en cuenta a la comunidad que le da igual el euskera. Porque lo importante aquí es atraer a ese tipo de gente, a no solo en el caso de la búsqueda de referentes y demás, es evidente, pero en el caso de mi contexto territorial, a que no tengan miedo a escolarizar a sus hijos en euskera, que exijan a las instituciones que tengan una ludoteca en euskera. Entonces, yo sí que creo que es importante, y a mí muchas veces me resulta bastante tedioso acercarme a determinados espacios porque me abruma todo lo que tengo que decir al respecto, pero al final, pues bueno, acabo sacando. O sea, yo reconocer el esfuerzo de una Ribera cada vez más autodidacta, de una Ribera que apuesta por la escolarización de sus hijos en euskera sin tener recursos, y también instar a esta comunidad euskaldún que está continuamente reflexionando sobre los usos del euskera, cómo poder avanzar y cómo poder atraer a esa gente. Que yo entiendo el problema que tenéis de que la gente que sabe euskera no lo usa, pero es que nosotras venimos de un contexto en el que no nos han dejado estudiarlo. Entonces es totalmente diferente. Pero bueno, es que ricasco a todos. Bakarrik, gauza. Bai. Arazo hori, berak esan duen, hori, badago la jendea euskarari buruz ezer ez dakiena, hori ere hemen badago, zen nahi dute gure EAS oragarri honetan, badago jende pila bat, etorkinak hoietako asko, ba, ez dakit, bereduan edo ikasten dutenak, edo ez dakit nora doazenak, eta ez daukatenak inolako harremanik euskararekin, edo oso harreman txikia, eta euskal komunitatea ba oso arrotza haiena, oza, geratzen zaiena, oso oso urrun. Zan nahi dut, oso ondo ekarria, ze hemen ere uste dut egon daitezkela, segun ze kontestutan, egon daitekela antzeko egoera. Bai, nik eta enaiz sartuko, debate hontan. Baina, bueno, iruna farga gaudela ikusita, pues, poco. Atzo izan nuen ere olako eztabaida txiki bat, ulertzen dut eta, bueno, hain batean konparagarriak dira gauza batzuk, baina kontuan izan eta Sugoik askotan azpimarratzen du, Nafarra Garaian ikasleen ehuneko kasi 60 ez du inolako harremanik euskararekin. Ez du ezta hautazko hartzeko aukera, G ereduan dago, ia 60. Bai, kopuruetan dago, alde sugarrat. Bai. Hori nire aportazio subjetiboa. Ez dakit, ez du tartean dian dirik, gainera itzultzaileak aldegin behar du eta manez prest. Ba, importezu zaizue, eta 5 minutu luzetzen albaldin badugu, nahi duzuen augunan zaitezkete. Galderarik izanen balu norbaitek, orain du, ordu erdi gehiago, ez. Ez, galderaren bat baldin badago, ba, orain dela momentua. No, baina jarriko da, se bondora manez. Que no se preocupe. Aipatu nahi dut gauza bat, eta zuk esan duzu hemen arazoa, etorkin batzuk ez dakite euskaraz, ni duela bi aste ikusi nuen Nafarroko zerrendak, aurrezkuntzakoak, euskarazko ereduak, iaia danak ziren iruñakoak, erderakoak, iaia danak ziren etorkinak. Orin ez dakit hemen, ez dut ezagutzen hemengo realitatea, baina Nafarroan da arazo handi bat. Eta hori eskoletan, niretzat da arazo handi bat eta getifikatzen ari da. Ez da euskararen kulpa, baina igual bai da instituzioaren kulpa, ez? Ni lehen gogoratu naiz, nire amak esan dit, nire arreba dauka entzumeneko arazo batzuk, eta pedagogoa esan zion, ez apuntatu euskarari.
bakarrik erderaz, ba, hizkuntza batekin nahikoa, eta ingelesez zer, ingelesez bai, egiten zu. Hori ere gertatzen da, etortzen bazara, ez daki gazteleraz ez apuntatu eskerera, hizkuntza batekin nahiko, zergatik. Horren alde ez da egiten kanpainak, edo bai, eta ez dut ezagutzen, baina hori bain ikustetela arazo handi-handi bat, eta erronka, igual potoloena, Nafarroan, eta hori bai ere Iruñan, iaia aleko guztitan. Primaz, hori aipatu nahi nuen. Bai, a ber. Bale, hemen. Bueno, pixkat aprobetsatuta Kristina hemen dagola. Bueno, ni Kristina nago orientatzaile lanetan Azkoienen. Eta bueno, egia da Herriberan sortu direla olako de eredu txiki batzuk. Eta egia da haien egoera, bueno, eta ez nuke nahi ez da ere monopolizatu hau pixkat Herriberaren egoera, baina bueno, badugun ez aukera, askotan ez dugun ez aukitzen, ba, bueno. Ez da esan edo, euskarazko hezkuntza baditugu kriston erronka baita ere de ereduak benetan eraginkorra izateko eta gure arnazgunea sortzeko eta hori ere super importanta, baina beste hortan, nik uste dut dauzkagula kriston erronkak konbentzitzeko eta ez dago estrategia bat Nafarroan adibidez eta Ipar Euskal Herrian ez dakit, baina pentsatzut ere antzeko hezkuntza euskalduntzeko. Eta uste dut askotan hitz egiten dugula kriston konplejuekin eta bueno, nik uste dut oinarri bat argi eduki behar dugula eta Euskal Herrian eskubidea dugu Euskal Herri osoan argi eduki behar dugu elmuga izan behar dela Euskal Herri guztian deredua orokortzea. Osa, hori izan behar da gure helburua. Horrera bidean, zergatik zeda modu bakarra, gu gero, gure kuadrietan, gure lagunekin, gure okindegiko saltzailearekin, hemendik 50 urtetara euskaraz bizi ahal izatea. Ez? Gaztelera kontestu honetan bakarrik ikasten da, eta euskara ez. Ez? Orduan, hezkuntzak behar du bermatu hori. Baina, orain konbentzimendu edo, bueno ez, kanpaina hoietan, dugu kriston problema Nafarroan, eta da pairen ez eredua, bueno, gaine eredu bihurtu nahi dutena, programa bat orain eredu bihurtu nahi dutena. Nahi nioke galdetu Kristinari nola ikusten duen bere inguruan nola egin dezakegun aurre, pairen aurrean de eredua eta inkluso beste plano batan a ereduaren aldeko autoa indartzeko Herriberan. Ea nola konbentzitzen alditugun familia horiek ez, ingelesa ongi ikasi beharrean, dela baitaren mito bat, paik hobe irakasten dela inglesa. Baina horren aurrean nola konbentzitzen alditugun dereduaren alde edo bestela gutxinez a ereduaren alde egiteko familia horiei. O sea, yo creo que lo principal es desmontar los monstruos y los mitos que hay alrededor de la euskera en la Ribera. Ese es el principal. Es que, además de toda la política lingüística que hay detrás, también se ha construido en torno a la utilidad. Creo que es uno de los argumentos base que hay en la Ribera para no apuntar a tus hijos a modelo D, incluso a modelo A. Y es el hecho de que el inglés te va a abrir muchas más puertas cuando es objetivamente mentira que el inglés te vaya a abrir más puertas. Yo conozco a más gente trabajando en euskera que trabajando, no igual en la Ribera, pero sí conozco a más gente. Entonces, yo creo que has dado en el clavo en dos cuestiones muy concretas, y es el hecho del complejo de inferioridad que tiene la Ribera hacia el resto de Nafarroa, que tiene mucho que ver con la construcción de las identidades culturales, políticas, sociales, llamémoslo como quiera. La identidad vasca se está construyendo en contraposición a la identidad española, entonces nace el navarrismo, pero no sabemos muy bien dónde meterlo, pero ante todo todos somos navarros, muy navarros, pero que no nos impongan a nadie a hacer nada. Y luego eso nos lleva a no apuntar a los críos a euskera, porque hay que reivindicar una identidad que nos aleje, que nos deje ser navarros. Entonces, hemos obviado el debate, yo creo que hay que empezar a desmontarlo. O sea, durante mucho tiempo en la Ribera hemos intentado obviar, o la gente que queremos trabajar en la euskera, todo el tema de la construcción cultural de la identidad y cómo se refleja cada uno, pero es que no podemos darnos contra una pared. O sea, hay que ir desmontando esos mitos. Con el tema del modelo, o sea, para mí es todo igual. Hay que ir creando comunidad.
igual no vamos a hablar mañana en euskera, es que no vamos a hablar mañana en euskera, vamos a hablar en euskera en 40, 50 años, si hacemos un buen trabajo y sobre todo si imponemos unos debates estratégicos que nos planteen de una vez que sí, que no podemos tener la misma estrategia en Iruña, que en el Baztán, que en Peralta, ¿no? Y otra cosa, asumir que vamos a encontrar mucha reacción y que hay que también desmontarla y trabajarlo e intentar ser lo más dinámicas posibles y no sé, y podría hablar mucho, entonces me callo. Uste dut dira nire kulpa, ezakit zer egiten dudan. Beste galderarik... Ah, bale. Kaixo, ni galdera badaukat zuentzat. Hitz egiten ari gara asko lurraldetasunaren inguruan, identitatea, euskal kultura, baina ingurune digitalera salto egiten dugunean, berdin du nondik zatozen. Kontua da hizkuntzak ingurune digitalean dagoela edo ez dagoela. Ezakit azaltzen naizen edo ez. Bai, vale. Berdin du, Nafarroakoa zaren, Bizkaikoa, Murtziarra zaren, ez, ingurune digitalak guztiak berdintzen gaitu. Ordan, ingurune digitalean ez dagoen hizkuntzarik, probablemente biziraupenik ez izateko etorkizuna dauka, edo ez dauka etorkizunik, hobesan da, ez? Gaur egun, hasieran edo goizean hitz egin dugu apur bat algoritmoaren inguruan, zeuseratera da hortik, sare sozial, fedibertsuaren inguruan ere, bueno, ba, punteren bat egon da. Nik galdetu nahi nizuen, zuen gaur eguneko ikuspegitik eta bizi duzuen errealitate honetatik, bakoitza bere puntutik eta bakoitza bizi duen euskararen errealitate horretatik, nola bizi duzuen euskararen etorkizuna, jakinda edo ulertuta euskararen etorkizunaren giltza handienetako bat ingurune digitalean egongo dela. Hau da, WhatsAppean, sare sozialetan, gure egunerokotasunean sarkatzen gaituzten erraminta guzti horietan. Ez dakit, ikusten duzuen aukerarik horretarako edo ez, edo berdin duen ingurune digitalak kasu honetan? Kaixo, berriro hemen. Bueno, aurreko astean Spotify jarri zuten euskaraz. Nik uste, a ber, mundu digitala materiala da eta hasten zaigu. Eta guk uste dugu dela 00 bat, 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 0, eta ez da egia. Osa, gertatzen den hor barruan, gertatzen dan kanpoan. Orduan, gero eta presentzia gutxiago euskara mundu digitalean, orduan kalean, are gutxiago nik uste. Gaur egun gara gizarte nahiko digitala eta behar dugu hori sustatu, pues hori txioak euskaraz egiten eta beste hainbat gauzak ere bai. Baina baita ere uste behar duguna aldarrikatzea, pues ahi ez, hau da tontakeri bat, baina ez da tontakeri bat. Windows diren sistema horiek, ezagize, Microsoft, Windows, ba, berdin du. Zea, sagarra ez dakatenek, dakate aukera euskaraz jartzeko sistema eta Applek adibidez ez. Nire galdera da zergatik, nire galdera da zergatik ez dago Europar Batasunan, ezagize, buruatzen zait, lege bat bermatzeko hizkuntza guztiak egoteko aparatuetan, ez dut ulertzen. Spotifyrena aipatu dut, deigarria egin zitzaidalako bapatean enbukle deitzea jotasu. Grazia egin zean. Gero Gmail adibidez edo Googleko sistema guzti hori badago aukera euskaraz egoteko, baina itzulpen bat egiten baldin baduzu edo nahi baldin baduzu zerbait egin, itzultzen du super gaizki. De hecho, nire amak enauen ez ulertzen, saiatzen da itzultzen eta batzuetan bidaltzen dizki gauza batzuk nik esaten dudana. Ez ama, nik hori ez dut esan. Beste batzuk bai, baina hori ez. Orduan, uste ez dugula hartzen mundu digitala serion edo material izango balitzu ezala, eta hori oso importantea da ze. Gure etorkizuna da eta hor guri hizkuntza egon behar da ere bai, eta ez dut ulertzen zergatik ez dugu jartzen hor indar pixka gehiago. Egia da kalean presentzia egotea importantea dela, baina azkenean gure egunerokotasunean denon lan egiten dugu ordenagailu batetik, eta nik zergatik egin behar den lana erderaz, osea, artxibo nuevo, zergatik ezin dut hori euskaraz egin, edo Microsoft baldin makat bai, baina ez da nire kasua. Ez dakit erantzun, deten fijo ez dut.
nik uste dut dela hori onartu, teknologia etorri da hemen gelditzeko, ez da joango, da etorkizuna, eta jende asko nik uste dut, retxazo bat egiten dute, ez hori, borroka hori ez dugu egin behar, porque hori kapitalismoa sustatzen ari da, eta ez da gure borroka, ez. Azkenean gazte guztiak TikToken daude, Instagramen daude, horiek euskaraz ez badira egongo, edo influencerrak ez badira euskaldunak, bere influencerrak edo pertsona erberenteak ez izango dira euskaldunak. Osea, atera behar gara, zurunetatik de teknologia ez gaitu eragiten, ez dagoan, ez, teknologia dago gure ondoan eta egongo da, eta etorkizuna da teknologiarekin lotuta, inteligentzia artifizialekin lotuta, eta hori ez da desagertuko. Entonces, ikusi behar dugu nola moldatu hori gure hizkuntzara. Eta bai. Bai, bai, ni erabat ados, nik uste dut euskarak egon behar duela, sarean, interneten, eta azkenean ahalik eta leku gehienetan egon, ba orduan eta hobe aukera bat gehiago norbaitek topo egiteko euskararekin, ba izan kalean, izan afitxetan eta interneten. Eta bereziki gerora begira uste dut, eta badabiltza hezkuntzan eta initz materialak egokitzen eta digitalizatzen, eta uste dut ba, bide hortan segitu behar duela. Ikusi besterik ez dago, gaur ez dakit zoin den adin, bataz besteko adina mugikor bat ukaiteko, baina elkarren ondoan gaudenean ere gehienok agian pantaila biratzen dugu ondokoa, baino gehiago orduan bai euskarak horregon behar du. Eta uste dut, ba, okerrez banaiz, jende bat badabilela lanean hor, baina badela oino lan, presentzia bat bermatzeko, ni harritzen naiz zenitz, basare sozialak baditut, nire proiektu desberdinentzat, eta zonbat jendek jotzen duen bereziki gaztelaniara sarean. Izan Twitterren, eta lakotan, eta azpimarratu nahi dut nire lapurtar naizetani gaztelania ulertu, zenbat lagunek ez duten ulertzen jendeak gaztelaniara jotzen duenean. Orduan hor bai badela austura txiki bat, lehen aipatu dugun komunitate hortan, batzuk badutelako gaztelania eta beste batzuk ez. Eta nik azpimarratuko nuke sarean jendeak bere edukitan ainiz jotzen duela gaztelaniara. Eta nire lagun ainitz adibidez galtzen dira bidean. Orduan, ez dakit galderari erantzun dio da, baina uste dut euskarak alik eta leku gehienetan egonda, ba, pixkat segurtatuagoa lukela etorkizuna. Bai, ni ez jakin utxa naiz, teknologia ez dakit askorik, baina bai, oza, uste dute hori izango litzatekela gainean normalizazioaren seinale, hau da, euskara ingurune digitalean egotea, besterik gabe, eta TikToken jendea egotea euskaraz edukia sortzen, baina egon gabe, etengabe esaten, beitu hau euskararen alde, ez besterik gabe, gazteak eroen gauzak egiten euskaraz, normaltasun batean, ba, gazteleraz egiten diren bezala, edo beste erderetan egiten diren bezala. Eta nik, bueno, lehen aipatu da referenten kontua, eta nik hori, sare sozialekin eta nahiko lotuta ikusten dut referente digitalak egotea edo bueno, egotea ereduak azkenean nolako eduki hoiek eta badela ez dut esango youtuberrak ze seguro ja modaz pasata daudela eta orain Twitch eta kontua ez dakit baina zain, jendea egotea hor gauzak egiten eta gaztek hori ikustea eta eredu moduan izateko, eta bueno, eskainera hizkuntza erregistro ezberdinak garatzeko aukera ematen duela iruditzen zait, ez dakit, ba, eskolatik kanpoko bestelako erregistroak lantzeko aukera ematen du, eta izan daiteke arlo bat ba oso eraginkorra, edo ez dakit, oso aberatsa izan daitekela horretan, ez dakit. Ohar txiki bat, jurau, motza. Esan dugunean rollo ez esatea euskararen alde egiten dugula baizik eta normalizatzen ari den hizkuntza. Batzutan ikusten detenare bai da, erridikulizatzea
peña egiten duna gauzak ez zaizkiguna gustatzen euskaraz, porque euskarak ez du merezi dantzatzea euskaraz. Eta hori ezin da ez dare, eta ezin da infantilizatu bertan egiten diren edukiak, eta ezin dena da sortzea marku bat euskaraz hitz egiteko, eta marku hori bakarra izatea. Eta hori nik uste dela beste bide bat normalizatzeko. Ordun, neska batek erabakitzen baldin badu TikTok bat egitea hitz egiten bere ligen inguruan, utzi pakean neska, eta egiten ari dena da euskara sustatu sare sozialetan. Ze batzutan pegatzen du pilo bat horrekin, bakarri ohar txiki. Bale, ba, listo. Azken galdera laburrik badago? Ez? Bale, ba, eskerrik asko mozoi guztioi, baina batez ere zuei bostei zuek eta zuen etxeak ekartzeagatik plaza ontara. Eta igual idurretzukin duzu hola bukaera, bai? Bai, txalo bat.